Musikaria zara, badakizu zure sormenaren gainean zein eskubide dituzun eta horiek nola babestu. Badakizu kudeak eta erakundeak zer diren eta zugatik zer egin dezaketen. Hori dena eta gehiago jakin nahi badituzu, zatoz urriaren 19an Bilbora Euskararen Etxera eta hemen aurkituko gaituzu Aneguria, Inun eta Hirurok egile eskubideen inguruan solasean. Ez galdu aukera hori.